Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Zer partaide tamaia izango luke beste herri alde batean, Kuban duela gutxi onartutako familien kodearen antzeko bati buruzko erreferendumak? Zalantzarik gabe, oso txikia. 2021ean Suitzan zuzeneko galdeketak egiteko tradizio handia duen herrialdean, ezkontza berdinzalea herritarren 42%ko parte hartzeaz onartu zen. Italian, azken referenduma, bost kontsulta biltzen zituena, herritarren 20%ak baino ez zuten bozkatu. Horregatik, ia barregarria da, irakurtzea Kubako referendumean izandako 64%ko parte hartzeak, abstentzio handia islatzen duela. Argudioa da aurrekoan, konstituzioa onartu zuen horretan, partaidetza 84%koa izan zela. Alderaketa demagogikoa da, gaiak oso desberdinak direlako. Bata, nazioaren epe luzerako etorkizun politikoa. Bestea, eskubideen edapen aparta, baina pertsona askorentzat, Kubakoentzat eta beste edozein herrialdetakoentzat, ez dena beren bizitzako gai nagusienetakoa. Are gutxiago uarteak bizi dituen gabezia ekonomiko larrien testu inguruan. Alabaina, edabidek parte hartze handia abstentzio handi ez ezik, baiezkoaren garaipen garbia, 76% eseskoaren bikoitza, gobernua zigortzeko boto ugari ere bihurtu zuten. Erreferendumean, aurkako boto kopuru historikoa izan da, zioen Espainiako telebistak. Abstentzioak, eseskoak, boto baliogabeak eta zuriak batuz gero, herritarren erdiek baino gehiagok ez zuten babestu agintariek babestutako legeria erantzin zuen El País egunkariak. Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak diruz lagundutako bere edabide sarearen bidez zabaltzen duen mezu bera. Diario de Cuba kazetak kasurako 4 milioi kubatarrek baino gehiagok sozialismoari ez esan zuten lerro buruarekin. Baina azter ditzagun datuak. Kodea osoetan eta lantegietan eztabaidatu zuen aurretiazko herri galdeketan, dagoeneko hauteman zen pertsona askok, iraultzaren alde moral kontserbadoreko jarreraz egonik ere, testuarekin bat ez zetozela adierazi zutela. Beraz, ezeskoen botoen 100% bat ez zen sistemaren edo gobernuaren aurkakoa izan. Naiz eta, jakina, iraultza kontrako botoa eta deskarga botoen beste 100% ere gehitu zitzaizkion ezeskoari, egoera ekonomiko latzaren ondorioz. Nola nahi ere, baiezkoa, gobernuak babestua, alde handiz gaiendu zitzaion ezeskoari, boto kopuru bikoitza lortuta. Bestalde, edabide batzuk, besteak beste publiko egunkari espainiarra, familien kodeari eraso egiteko plataforma izan dira, ustez jarrera aurrerako jehi helduta. Kuban dagoeneko sabelak alokatzen dira zioen izenburuan Cristina Fallaresek bere artikulu batean, non gezurrak impunitate osoz esan zituen. Lege horren barruan alokairuzko sabelen onarpena dago irakur dezakegu. Gezurra. Kubako kodean onartutako haurdunaldi solidarioak alokairuzko sabelak berekin dakarren ordainketa edo onura oro debekatzen du. Aiden eta komunitate afektiboaren artean bakarrik baimentzen da, eta bermeen eta baimen judizialaren prozesua burutu behar du. Horrekin ados egon daiteke ala ez, baina ezin da inola ere gezurrik esan. Edabide bereko erreportaje batean, eta nagusitasun kutsu berarekin, Marisa Koanek, haurdunaldi solidario kubatarra emakumeen ugalketa esplotazioaren eufemismotzat jo zuen, Europako andrazko legelari eta soziologoen iritzietan baino ez oinarrituta. Zertarako galdetu emakume legelari, soziologo eta feminista kubatarrei? Baina komikoena, Ana Trejo adituari egindako elkarrizketa zen. Haren esanetan, Kuban emakume gutxi daude prest haurdunaldi solidarioa ordainsaririk jaso gabe bizitzeko, zorra kitatzea edo seme alabak estea ahalbidetuko dien hori gabe. Beren seme alabak estea. Kubako errealitatearen gaineko ezagutza bikaina, hezkuntza unibertsitatekoa barne guztiz doakoa duen herrialdearena. Ez dio asola familien kodea milaka militante feministaren eta LGTBIQ+ aktivistaren eraikuntza kolektiboa izan dela.
dozenaka kolektiboren eta azterketa zentroren iritziak eta aholkularitza aintzat hartuta eratu dela. 6 milioi lagunek 79.000 batzar publikoetan eztabaidatu eta aldatu dutela, non gainera alokairuzko sabela delakoa baztertu egin den. Ez, feminista kubatarrak lutoan egongo dira, metropoli arroputz eta neokolonialetik oraindik ez dietelako beharrezko bedeinkazioa eman. Amen.